Eixo, gaur ikasiko dugu, hirugarren ariketarekin hasiko gara, eta gaur ikasiko dugu gure erantzunetan kontagailu bat jartzen, bale? Horrela jakingo dugu zenbat egin ditugun ongi, zenbat egin ditugun gaizki, eta ehunekoan zenbat daramatzagun ondo, bale? Orduan horretarako beti bezala, app inventorra sartuko gara, app inventorra sartzen garanean, create apps, eskatuko digu gure emaila jartzea, sartuko dugu gure emaila, eta sartzen dugunean, hementxe, nuevo proiektu emango diogu. Bakizue honek pixka bat, denbora pixka bat behar izaten duela, arrankatzeko. Eta batzutan irekitzen duela, azkenekua, eta holako gauza, baina, kasu honetan ez du egin. Ariketa, bai egin du, ariketa 3. Eta aceptar. Vale. Vale, orduan, ariketa 3 hau irekitzen dugunean, beti bezala, kontutan izan, egingo dugune izango dela, hau aldatu, monitor jartzera, vale, kenduko diegogu, observar estado, título visible, hauek ere kenduta, listo, vale, eta orduan gaur egingo duguna izango da. Bezala egingo duguna izango da, botoi bat atera, botoi horreki hemen jarriko dugu, beti bezala gogoratu, screen, hemen gora guaz, eta hemen izquierda jartzen duelekuan zentro, arriba jartzen duenean zentro, botoian bertan, tamaino de letra 100 adibidez, zeratik ez? Alto, oibo, igual handu egia, Bai, nik usut, 50 marrekin ere ondo guazera. Vale. Alto, 20%. Ancho, ere 120. Bueno, ez, 160, adibidez. Holaxe. Vale? Eta horrela utziko. Ez dudana jarri da, hemen, screen bat hau izan behar dela orientación horizontal. Vale? Orain bai, orain hobeto gelditzen da. Vale, eta orduan beti bezala, bloketara guaz, lehendabizi. Nueva pantalla ariketa. Badaukagu? Bai, badaukagu. Vale, orain bloketara guaz, eta bloketan gogoratu. Jak hemen nahon, ariketa pantalla honetan egingo duena izango da. Kendu hau, monitor da dago, baina hemen orientación de la pantalla horizontal. Vale, eta ja hori prest daukat. Vale, geroko. Orduan, berriz ere banua screen bat pantalla honetara, bloketara nua, eta bokatuko dut screen bat pantalla honekin, eta gero egingo dugu bestea. Botoi bat, gogoratu, cuando botón uno klik, vale? Eta hori egiten dugunean, egin behar diguna da, abrir otra pantalla, eta pantalla da ariketa. Bai, orduan, orain goango gara, beste pantalla da. Eta ariketa pantalla honetan, lehendabizi diseinatu egin dugu pantalla. Vale? Orduan, hemen zer edukiko dugu? Hemen edukiko ditugu gauza asko, orain gontan. Orduan, lehendabizi egingo dudan izango da, interfaz de usuario kendu eta disposizion jarri. Eta disposizion honetan jarriko dut, disposizion horizontal bat goian, beste disposizion horizontal bat azpian, vale, eta botoi bat horren azpian, bale, orduan, orain.
hemen botoi bat hemen azpian, jarriko dugu bale, orain hemen egingo duguna izango da etiketak behar ditut, etiketa bat goian, beste etiketa bat goian, eta beste etiketa bat goian. Ikusten duzu alkarren alboan jartzen ditu da, bale? Duan, etiketa, lehen da bizi. Zentro, zentro. Bale, orain. Lehenengo disposizioa, vertikala. Zentro, zentro, alto, 120, ancho, ajustar al contenedor. Vale, eta orain, etiketa bat. Vale, etiketa bat izango da. Tamaño de letra 50. Eta testuan jarriko dugu hasiera batian erantzunak. Vale. Eta hemen, bueno, etiketa gehiago behar ditut. Vale. Etiketa 3 honetan, etiketa bat honi ez diot izan aldatuko, baina etiketa 2 honi izan aldatuko diot eta jarriko diot erantzun kopurua. Ez, erantzun. Erantzunak jarriko diot. Vale. Eta hemen, momentuz, hasiera batian, 0 jarriko dut. Eta falta zait jartzea tamaina izan behar dela 50. 50. Vale. Orain, jarriko diot, hemen interfaz de usuario hau sarratu eta disposizion vertikal bat jarriko diot hemen. Holaxe. Hemen, 3. etiketan, berriz ere, jarriko dut testu tamaina 50, eta hemen izena jarriko diot zuzenak. Eta, berriz ere, beste etiketa bat irekiko dut, etiketa bat sartuko diot hemen, eta etiketa honi izen aldatuko diot, eta jarriko diot zuzenak. Bale? Orduan hau, hemen honela, bale? Eta momentuz, letraren tamaina izango da 50, eta hasiera batian, bere balioa izango da 0. Bale? Zerbait entzuten baduzue nire katua da, bale? Kasurik ez. Orduan, bueno, edo igual kasu pixka bat egin behar diotu, hain txanator. Gozia zekan, katua da. Hain txakandu, baina gozia zekan, olakoa da. Bale, berriz ere, interfaz de usuario kendu, disposizion vertikal. Hemen, berriz ere, hemen, hola. Eta jarriko ditugu beste 2 etiketa. Berriz, interfaz de usuario, etiketa bat, honei ez diot izen aldatuko, 50, eta testuan jarriko diogu 100. Ea sartzen zaidan, ez dut uste sartuko zaidanik. A ber, ikus dugu, ikusko zera, nola galitzen, bale. Beste etiketa sartzen dudanean, zenbaki ez zait sartuko. Eta 100 etiketa honei izan datuko diot, deituko diot 100a. Bale, eta 100 honetan, momentuz, izango da 0. Bale, eta orain zer egin behar dut? Hauek aldatuko ditut pixka bat.
antxo hau jarriko dut 2 adibidez, eta antxo hau jarriko dut 2. Ikusi duzu ezeak egin dudan ez da, bai, 100 honetan ez dut letra tamaina aldatu, orduan orain aldatuko dut, 50 jarriko diot, bale, eta orain gutxi gora bera ja badaukagu, bale, orain hemen zer jarri behar dugu? Hemen jarri behar dugu 2 gauza, etiketa bat, esaldia jartzeko, eta, non daukagu? Itxu pixkatek, kendu egingo nahi zemendik. Disposición kenduko dugu. Eta, visor de lista es. Casilla de verificaciones. Circular progresses. Selector de fecha es. Imágenes. Etiqueta es. Non zaude. Visor de lista. Deslizador. Desplegable. Campo de texto. Campo de texto, bai. Vale, orduan. Berriz ere, ona jungo. Igual hemen goian hobeto gaude. Vale. Orduan, orain. Disposición horizontal honetan, gogoratu oraindik ez dugula jarri, centrar, eta centrar. Vale? Bosgarren etiketa. Bosgarren etiketa honen tamaina, 50, eta testua. Vale, momentuz, ez dugu testu jarriko. Vale. Eta honetan, botoian, berago daukagun, campo de texto honi, vale, campo de texto bat, izena jarriko diogu, emandakoa jarriko diogu. Vale? Eta botoiari jarriko diogu izena eginda. Vale? Orduan orain. Eginda honetan, emandakoa honetan, vale? Dena ondo dago, gertatzen zaiguna da, alto jarri behar dugu 120, alto jarri behar dugu. Claro, emandakoari ez, disposizioari berari jarri behar diogu alto 120. 120, vale. Eta, kontuz etiketan jarri dut. Vale, automatiko. Vale, eta botoiai jarriko diogu tamaino de letra 50. Ez du sekula aukeratzea lortzen. Alto 120 baita ere. Vale, orduan. Bueno, hemen igual disposizio vertikal honi alto jarriko diogu 160. Eta horrela, bueno, 150, ez ba ere. Zerbait pixka bat sobren eukitzeko. Margenetan. Vale. Orduan hau ondela egingo dugu. Honek edukiko du automatiko jarriko diogu. Automatiko ez. Ajustar. Hola. Vale. Eta botoiari, egindako botoiari, jarri behar digun testua da, logikoki. Eginda. Vale? Listo. Vale, orain. Hasiko gara programazioarekin. Vale? Orduan, bloketera joango naiz. Vale, eta orduan, gauza da, lehendabizi. Ariketa, vale. Bueno, beti lehendabizi egiten dugu, atzera ematen diogunean, ireki dezala beste orrialdea.
screen bat ireki dezala. Bale? Eta hortaz gain. Bale. Hasten garenean, zer egingo du? Hasten garenean egingo duena izango da. Bale. Hasten garenean egingo duena izango da. Hasiko gara esaldiekin. Orduan, hasiko gara etiketa 5 honekin. Bai? Orduan, poner etiketa 5. Texto como. Texto, hemen jarriko dugu hau, eta jarriko dugu gure lehenengo esaldia. Mikelek lau sagar eman zuri. Bale? Orduan. Bale, orain egingo duguna izango da. Botoia. Eginda klik egiten dugunean, bale, egingo duena izango da. Bale, pentsatzen nahi naiz nola egin 10. Bale, orduan horretarako egin behar dut. Sustantzien klik egiten duenean, honetan sartuko zait beti. Bale, orduan, gauza bat egingo dugu. Hasiko gara aldagaiak erabiltzen. Bale, orduan, zenbat garren esaldia jarri behar duen jakiteko, hasiko gara aldagai batekin. Orduan, hemen jarriko nahi, eta variables jartzen duen leku honetan, hasiko dugu inicializar global. Inicializar global, eta honei esango diogu esaldia. Bale? Eta esaldia hasiko gara batekin, lehenengo esaldiarekin hasiko garelako. Bale? Orduan, matematikan esango diogu esaldia hasiko garela. Esaldia hasiko garela. Momentu horren batean azertatuko dut, Bale, batekin. Bale, orduan, esaldia da bat. Bale, orduan, egiten dudanean, bale, lehenengo gauza egingo duguna da, logika, logika ez, kontrol. Orduan, dena egingo dugu baldintzen bidez. Bale? Orduan, si. Orain, variables. Behar dugu bat, baina behar dugu logika. Berdinak diren, ala ez, jakiteko. Zer izan behar da berdina? Esaldia bada, duplicar, esaldia bada berdin bat, orduan, beste si bat jarri bat diogunei barruan. Vale? Orduan, vale. Orduan, esaldia berdin bat bada, vale, orduan, erantzuna ondo badago, puntu bat eman behar digu. Bai, ulertzen da? Gaizki badago, ez digu punturik emango. Vale, orduan, behar ditugu beste bi variable. Alde batetik. Erantzun kopurua eta beste alde batetik erantzun zuzenak. Bale, orduan, honekin kontatuko dugu zenbat erantzun egin ditugun, eta honekin kontatuko dugu zenbat egin ditugun ondo. Bale? Orduan, orain hemen, hau, duplikatu egingo dugu, baina momentuz ez dugu ezer erantzun.
Beraz, erantzun kopurua 0. Eta, hau duplikatzen badugu. Bale? Orduan, orain. Egin dugu lehenengo erantzuna. Bale? Eman diogu lehenengo klika. Bale? Egindakoari. Orduan, konprobatu behar dugu, ondo egin dugun. Bale? Mikelek 4 sagar eman zuri. Bale? Orduan. Eta hau daukagu, gordeta hemen emandakoa horretan. Bale? Orduan, goaz logikara eta konparatu egingo dugu. Berdinak diren. Zertzuk izan behar diren berdinak? Guri emandako erantzuna, hau da, emandakoa. Emandakoa teksto bada nik nahi dudana, eta nik nahi duan testua zein da? Mikelek 4 sagar eman zuri, 4 sagar eman dizkizu. Bale, emandakoa testua bada dizkizu, orduan zer egin behar dugu? Egin behar duguna da variablesera goaz, eta esan dugu poner erantzun kopurua. Bueno, erantzun kopurua berdin da berdina dan edo ez, orduan hemen jarriko dut, bale? Klik egiten dugunean, erantzun kopurua beti jarri behar dugu, eta orain egingo dugu matematikako movida bat. Eta da, erantzun kopurua jarriko dugu, orain arte zeukan balioa, erantzun kopurua, gehi bat. Bueno, a ver, hemen dikatuko dut. Errazagoa. Nola? A ver, lasai. A ver, nik hemen jarriko dut erantzun kopuruan zer? Neukan erantzun kopurua, orain arte 0 zan, gehi bat, berdin bat. Eta zergaitik ez duzu jartzen bat segituan? Gero, hau egiten ikastea, ondadalako gero programatzen dugunean automatikoki berak egin dezan. Bale, ikusiko duzuen nola gero datorren astean, edurrengoan, gauzak egiten ditugunean, hau asko erabiliko dugu. Bale? Orduan, daukat erantzun kopurua, berdin, erantzun kopurua, gehi bat. Bale, horrek zer esan nahi du? 0 bada, bat izango dela, bat bada, bi izango dela, bi bada, 3 izango da, 3, lau, bost, 6, beti bat gehiago. Bale? Orduan, orain, erantzun kopurua beti izango da bat gehiago. Orain, ondo dago erantzun hori, bai ala ez. Horretarako, hemen hau kopiatuko dugut, duplikar, jarriko dut hemen, baina erantzun kopurua gehitu beharrean, erantzun zuzenak izango da. Orduan, erantzun zuzenak ondo badago, orduan hau egingo dugu. Bale? Bai? Ulertzen da? Bai? Bale, guzti hau egin ondoren, konprobatu ondoren zer egin behar dugu? Egin behar duguna orain, da jarri bigarren hori prestatuta. Bale? Orduan, orain, global esaldia berdin bat, orain zer egin behar dugu? Egingo duguna izango da. Hau berriz ere duplikatu, eta si horren azpian, jarriko dugu global esaldia, orain izango da global esaldia gehi bat. Bale? Eta orain jarriko dugu, hau kopiatuko dugu, eta 5. etiketan jarriko dugu bigarren esaldia. Bale? Orduan, zuk sorte txarra, guri sorte txarra ekarri, puntua jarri dut, lerroak jarri gara. Bale? Eta orain zer egin behar dugu? Gauza berdina, baina global esaldia birekin. Bale? Orduan hemen duplikatuko dut katxarrosoa eta azpian jarriko dut. Eta joango naiz gauzak zuzentzen.
Ikusten duzuen bezala, nik onela egin dudanez, gauza oso gutxi zuzendu behar ditut. Hemen jarri behar dut bi. Beste guzti ondo dago, eta aditza aldatu behar dut. Aditza eta esaldia irurako. Bale? Orduan, orain. Momentuz, ari gara bakarrik esaldiak egiten, bale? Gero ja, egingo dugu zuzenketa automatiko hori, bueno, zuzenketa egiten ari gara, baina eskara jartzen ari, bueno, jarriko dugu, venga, ja, bukatu egingo dugu. Orduan, hau ja, eginda dagoenean, bueno, hau egin baino lehen, egingo dugune izango da. Erantzunak honetan, hemen, poner erantzunak testo, como, eta hemen jarriko duguna izango da, hartuko dugu, erantzun kopurua. Bale? Eta hemen, hau duplikatzen badugu, eta jartzen badugu hemen, poner zuzenak testo, como, erantzun zuzenak. Bai, eta falta zaigu azkenekoa. Eta hau ja, matematikak erabiliko ditugu. Duplikar. Eta eunekoa, texto, como, eta hemen egin behar duguna da. Hau kenduko dugu hemendik, eta hori matematiketara joango gara. Eta hau izango da. Bale, orduan, atako dugu biderketa, aterako dugu zatiketa, eta jarriko dugu biderketaren barruan. Eta aterako dugu zenbakia, eta jarriko dugu hemen. Eta hemen jarriko dugu 100. Erantzun zuzenak hemen jarriko dugu, eta erantzun kopurua duplikatuko dugu eta jarriko dugu hemen. Eta orain ja, nahi badugu egin gauza oso berezi bat, kenduko dugu hau hemendik, eta jarriko dugu hemen texto, jarriko dugu unir, eta hemen jarriko dugu texto, ez dugu jarriko, ez dut nahi, orain bai jarriko dugu hau, eta gero jarriko dugu hau hemen. Eta hor dela jarriko dugu, lehendabizi jarriko dugu euneko, eta gero jarriko dugu nahi dugun zenbakia. Bale, ulertzen da? Eta orduan hau egingo dut papelerara bota, ez dut ibili nahi begiratzen zer kopiatu behar duen da zerrez, eta orain duplikar egingo dut, eta hau hemen jarriko dut. Zer gertatu da bidere honekin? Ondo konbertzen? Gaizki egin dugu! Hau hemen da! Eta guna dua! Bale, berriz ere hau papelerara. Eta hau kopiatu. Duplikatu. Bikoiztu. Eta hau